jakinarazi nahi diogu herritarrei lanean dihardugula beste mugikortasun kultura baten alde, ezta? Zergatik egiten dugu hau? Bueno, alde batetik gure eskualdean motorizazio tasa oso altua dalako. Gipuzkoa mailan eta Euskal Autonomia Erkidegoko mailako tasa baino altuagoa dalako. Beste aldetik ere, gure eskualdean mugikortasuna biztanleen joan etorria 54% autoz egiten da. 10% garraio publikoan eta beste 26% beste modu alternatiboan, oinez, bizikletaz eta bar. Gure erronka zein da, 54% ere datozen urtetan jeistea, zaila dakigula dan arren, ezta? Orduan hortarako, hainbat ekimen ditugu martxan da, adibidez, horietako adibide bada, garraio publikoan, azkeneko 2 urtetan aldaketa handia jasan duela gure eskualdeko garraio publikoak. Gipuzkoako Foru Aldundiari esker, hemen zerbitzua aldatu zen, garraio zerbitzua, eta 2014tik 2015 biderkatu zen bezala erabiltzaile tasa, 2015tik 2016ra baita ere 125ko igoera bat izan du. Beraz, 2 urtetan 125ko erabilera bat. Hau da, orotara 2016an 278.864 erabiltzaile eduki ditu. Bizikletaren inguruko politikak, geoz eta gehiago dira udalak, konturatzen diala, beste mugikortasun jasangarri bat, o beste mugikortasun moduak sustatu behar diala, eta bidegorriak egokitzen dituzte, aparkaleku sareak hobetzen dituzte, autoentzako pixkana lekuak kendu, eta beste mugikortasun honi bultzada bat emateko politikak egiten dituzte, eta naiz eta oraindik bidegorri sare osoa ez daukagun beteta, o falta zaigun gure eskualdeko bidegorri puska bat, erabilera nabarmena dala. Eta adibidez, Gipuzkoako bizikleta behatokiak dio, ohiko erabilerarako bidegorriaren erabilera 29%tik 28%ra igo dala. Eta, argi dago oraindik asko dagoela egiteko, baina pauso txiki hauek egin ditzazkegu, ez? Kotxea partekatzean horreitera joaten genean, auto elektrikoa erostea berritu behar dugunean, pixkana horrelako ekimenekin, kultura berri baten aldeko gure hazia ereiten egala, ez? Ostiral honetan, Tolosa eta Ibarran arten bizibira bat antolatu dugu, eta bizibira honek nolabait bildu nahi ditu Tolosa eta Ibarra arten dauden ikastetxe mailak lotu nahi ditu, ez? Ibarrati ateako litzake lauterdietan, plazatikan, denak bilduko ginake, eta Ibarratiken Samanego ikastetxea jongo ginake, ondoren Herrikide ikastetxera 5 eta 4, 5:30 Laskorainera, eta gero, gaur prentsaurreko egiten leku politi honetan, izango litzeke amaierako festa bat, ez? Puzgarriak, jokuak, merendola bat ere bai, eta hemen bukatuko litzake ekimena. Aprobetxatu nahi da ekimen jasangarri bat saritzeko, Tolosako Samanego eskolak eta Ibarrako Uzturpe ikastolak urteak daramatza oinez bus ekimena egiten. Ostiral honetan 22an bai, oinez bus horren baitan ingo deuna da, iteana da ikastolak egun hortan autobusik ez da izaten, gurasok bai kotxen igotzeenak ez dira igotzen, eta nolabait goizean gehatuko denak plazan, eta denak, irakasle eta ikasle eta denak oinez ioko lieke ikastolara. Guk egina izan duguna Tolosako udaletik eta da ikastetxeetara joan eta gai praktiko batzuk landu, ez? Taldetan 6. kursoko umeak hartu dira, gelaka, 3 ikastetxeetan gelaka hartzen dira, talde txikietan 2 municipalekin joango dira gai praktiko batzuk jorratzea, ea nola erabili behar dira ditugun espazioak, ezta?